urteko egunik luzeena eta gaurik laburrena. Gau magikoa da San Juan bezperakoa. Oroitzapen txarrak errausteko gaua. Negu hotz eta iluna agurtu eta udari harrera egiteko unea. Izpiritu txarrak usatu eta uzta emankorra eskatzeko aukera. Suaren, uraren eta landareen festa da San Juan. Amalurrarena. Suak eguzkiari egiten dio ohore. Purifikatzailea eta berriztatzailea dugu. Gaixotasunetik eta sorginkeriatik babesten gaitu. Ekaitza eta txingorra urrunarazten ditu. San Juan gauean, udako solstizioa ospatuz, eguzkiari ongi etorria egin eta laguntza eskatzen diogu, uzta ona batzeko eta etxetik zomorroak usatzeko. San Juan egunean, itsaso, erreka eta iturrietako urek, urtean zehar ez dituzten botere bereziak hartzen dituzte. Baita goizeko iruntzak ere. Landarek gure etxeak zoritxarretatik babesten dituzte. Eta zuhaitz sakratua erdigunera ekarriz, lurrari eta gure arbasoei lotzen gaituzten sustraiak indartzen ditugu berriro. San Juan bezperan, kintxo aurreko urdien, txopue, jasote gauen, eskoitzeko plazan. Gero, ba hori, urrungoko urtien, fatezin, soldau. Hori, guretzako egun garantzitsua zan, ja, gizon hitz egitzen. Kintuek alien, hori kaleko itxura die. Baina, baserrizetan ez, baserrizetan, kintuek ongo ziren, ba, iru, lau, bost, asko jota ongo ziren. Karo, bosten artien asko jota ezin egolako hause bat egin, orduan zen gazte, mutil gaztiek. Alde bateti, gaurko kintxu baino nauzi xeu ezien. Beste kaldeti, jentie lanien oitxutekuek izetezien. Oina masoi urteku ikusten diet ondikan umidi horrek, aizkori hartzen bestak isi, hartzen be. Oin pinu eta mintzen daude, ba, txopuok eta gutxi hau dauz, eta ba, pinu, baina gure epokan, ez ez ezan txopue. Horreiti dauko izena txopue jasoti ebe. Baina, nik uste dut, daneti erun izan dela. Arbola bezala txopik ez hauen, kale barrenien ozen txopo batzu bai, baina hemen ez hauen txopoik, orduen txopo ez, hemen tentaixe esateak gara. Tantaixe. Izen daile, ba, zuzena, ero, arrama gutxikue, ero... Claro, tentaixe izen bizan, tentaixe, zendu eta okerra. Baizik izen bizan, meia eta oso luzie, hori ere importanti izan. Orduen, ba, leixerrak, urkisek, ziren geixen bat, arbola, olako tentaixek emuten hauenak. Kintu izen bizienak hori, ja, vigilaute egiten hauien, ba, intxe dau, olako txie, eta edarra da, eta zuzena, eta... Baldanik politen ebitzezan orduen. Eta ez ezan, harrapo honbiztezan txopue. Zer, zanbari baserritxarrai, lehenengo egun batzu lehen dago aztegitzen begira, eta ba, ez ezan, oitzuri ez ezan txopue topaute duki, eta baina harrapau. Eta normalin ba, beste hausoko baso batea jotezan begize. Baina, ba, jentik egiten hauen da ikusi be bai, baina ezan, jentik ezan protestetan, eh? Eta ba, baserritxarrak batzutan kegetaz egin, baina, bueno, normalien, ba, ba, zen oitzura moru natzez dagoen, ba, bueno. Botateko ere, importanti izan, puntia purketa emazan, ja, esako entxizpeik tentai horrek. Orduan, botateko momentuen ere, jakinin bizan zela bota, eta botateko ere, ba, ze aldetara nundi noa, eta hori, ba, maestro asko ote ziren askoak izenak, eta diskusiok luziek izate ziren. Gara hortan bidiek, ziren basoko bidiek, baina, ba, basak izenak eta abarkakin ibilte zirenak, inolako problema gabe. Bizkerri pixetu itxeo, baina bizkerrien eta ez batero bi, baizik hogei bat persona bizien olako arbola bat ekarteko. Galo mutilo kontetak egitzen, tarrastaka ekarte gauen plaza aurrera. Lehenengo zuritu, hori ere importanti izan, zuritu punti itxiaz.
Eta puntan ipini, bai, asa bat. Asi hori ezin zan falta. Eta asi ere, ba, hortun baten lapurtu biztan. Eta karo, gara jontan asa egia, ez da, asa neguen bai, baina gara jontan asa gutxi ote ziren, torduen nun da ze hortutan eta ze basareko dauken asi. Ordu ikurin gezeuen da, asak ero olako asan batero beste ero olako gauza bat ibiltzen. Claro, lengu debekatute zauen da bai. Orduan ba gure sasoien ja guk ipini gauen ipurrina bai. Jasoteko ere normalien ez dago problemarik. Burdizoka etxedan eta nozen burdizokie lotzeko, puntati lotu eta gora jasotzen fateko, eskilaran bat ere luzi etxu hobero motxau ere bauen, eta gero zulu ere ba, aurreti prestatute eta niku zulo ondo pentsate. Oingurruak indabiltzen dira, baina orduen ba, sokakin alde batetik beste aldera eta bueno. Bai, orduen eskuz, bai, bai. Eskuz sokak ero pinikutzien, da batek alde batetik ditu bestetik, eta ba, gora jasoten hau genien, ba, gero ba, inguruen sartuko ziren egurrek ero sujetetako, eta bai, nik eskuz ikusitxe duke jasoten hori. Bueno, lau aldi eta sokak ipini, eta bueno, gero betik egotezan ingenieruek, betikuek laguntzen, da gero eskila batekin, baputxako bat, azte zanin, eskilaria zehuzti txopu horri, eta tiratu alde batea, tiratu ez aldea, eta bueno, lan ibiltze egiten, bai. Peligru, peligru egote zan, baina, bueno, ba. Bi metro egota zauela olako baten, ba, soka bat apurtu inzan, eta, bueno, jauzi inzan plazara. Plazara, eta, bueno, ba, lehengo nire hanka gainean jauzi zan. Eta, bueno, ba, horregon ginen aztetxo bat ingresauta, azkenien, bueno, librago hauen bi behatorrek anputetia, azkenien bakarrik punta bat anputen zostien, eta, bueno, ba, pasa gauen. Sokakin alegin duk zan, azkenengo urte hori izen zan. Baina ja hau ikusten zan, ez, azkenengo hiru lau urtetan danetan jausten zan. Ba, aukizagoen suertia, beti jauzizala udaletxeko teiatuen kontra, beste etxien teiatuen kontra, eta esan jausten, batean bat lurrera baina ino baina gainien, eta poliki ikusten zan, ja, tendentzia hori lan zala. Ba, bueno, niri gehen suerte txarra niri toketia, baina bueno, tendentzia hori zan. Eta hortik aurrera ja, poleak erabildi eta zizien igotzen. Peligro ikentzeko bak grua zero jasoten da orain. Claro, segero kendu zabien musika askolako edifizio hori kendu zen danien, ja referente bakarri daukazu udaletxea. Ja imposiblea izan, ja ez aukon zeia etxeekin ziren leku hortan eta ja ez da lehen zauen balkoia eta posibilitatean gauzak itzeko, ez? Baserri danetan egin esan zanko zue, toki estrategikoen ikusteko aldanik eta toki geixenetik, aldanik eta zu garra hundixena euki deixela momentu baten bestek ezpada. Han behin jau ezu eta besti behin jau ezu eta edote egitzen bai huel kometetan, ez da? Zaten, bueno, gaikun azitxo zu egitzen da aldekun bebaita, gehu bebaita, apotzan bebaita, borliberren bebaita, ba, zainketan egote egitzen, ilunta barritxe, iluna aldego baino lehentxu goia zu egitzen, perpauteko itxe gitzu naharrak eta barrak eta hori eta zu itxe gauen. Ba, zerri bako txien gazte batzuk eta albokun ere bai, ba, zein zain joan zu ondixo egin ere, hori importanti izan. Bueno, lehenengo itxe zan, San Juan zu itxe zan nien, familixakon bat, ausokon bat, ero, ba, harremana sakutzunen bat hilbazan urte horretan, paterno zer bat errezau itxe zan. Zue itxerakuen kanteta zan. Ba, zeo zer izte zan, San Juan porta lateina, arrotza bikolkuen beste bi altzuen, zapuek eta zuak erre-erre. Artu eta garixe gorde-gorde. Eta gero, biba San Juan, biba San Juan. Eta gero, zue bajeta zen, ima salta dutxe gauen. Esaten dagoen horrek garbitxu itxen dutzula. Eta orduan, ba, bentset, iru bider salta enbizte zen. Eta ba, gero, gu aburri iru arte bitxe egiten. Ea, itxe zen, zue apurra da hori alde batetik biztera, ero salto egin, ja, hori bai. Egotezan lotura bat, egotezan hori purifikazio batekin, da terrenuk eta garbi konserbetako, oza, geixotasun barik, eta... Gauze txarrokan erretezien danak, ez da, hori esplikazio ipetzetan da daukela. Ba, mamu txarrak usatzeko,
eta honakin geraketako. Oindala bi urte guretuko jakun neskoitzan tantaia egotzia, beti txenda San Juan dantza hori, eta gero galdu egin zan ohitxura hori. Eta oindala urte batzuk, baie hasi zien berriz, bapur bat dantza hori errekuperatzen eta hola, eta guretuko jaku justo, ba, lau bat euskal dantzetako egon kintxa berdinean, eta guri ba, ilusin espeziale itxan zozkun hori dantzia errekuperetia, eta ba, hori, jarri gaun martxan kintxa danekin ikasteko, eta deixentekin gaun dantzia. Eta gero behin zua pizten danien, dano kemutan zeue bueltak zuai, ustot saspidiela. Tantai egoten da bien kintxa horrekin auguretan dau buelta horrik, eta gero ja herri oso bazten da muten bueltak zuai. Bere sorte hona ekartzen dau. Orduen dano kemutan dotze buelta, mo, nahi da bienak. Nik entzunte duket, San Juan inuntzeke mosue garbiketie, sala ono, azala oso fin nuitien hau gira, eta gu beti beti gu orduan eskatelak ero, gintzeta, bedarretan guztitxe, ba, mosue igurtzi bat egun narea, zero bai, hori entzute zan. Konta hutsen dauen aitxak, eta amak, San Juan eguneko hoxeko inuntze, emuten bat zauen azalien, ba, urte guztixen azala ondo konserbetan dutzula. Eta erreumi entzako gona zala. Erreumi entzako gurien, haitxek entzaten nagoen, erreumi entzako gona lasaten gure, zain juen inuntze. Bueno, gurien hirie batze gauen bertakuek. Nik batzen laute hone aintzanei muteko, fintzen dutza date aurrien. Botaten du hiria eta gero larrosen petaluak, ero bai, apain juitzen da lorakin. Ez ez zagoen, importanti zala, hirie etorri zala, inuntze uki izela? Inuntze dauela, goizien goiz hartu eta pintxezien ate horrek aldien. Eta handi pasau bizitzen gainetik, ortozik albada. Urte guztiko osasun eukitzeko? Espiritu txarrak eta, bentsat, etxe barroeraz deixiela sartu. Etxe horri bakarrik ez, ganagoen sarreran ere jartzen ziren. Eta behizepe, olasen pasetan ziren. Behizek gugitxuatik askaratate egitxun, eta hiri hotezan botata, eta hirin gainetik, pasau eraitxe jatien behisei, osasun euk egin urte guztien. Batzuko lorie bat zezan, margaritak, zerbiletak, eta kukufrakak. Amaur gina lorak. Zaikun lorak esaten gauna, margaritantzeko horiek ere bai. Ba, egote ziren, larrosa lilixupe bai, lilixuk batzuetan pasau itxenti, iguel lauro eta iguel esti egote maina. Eta importanti hor erbasantan bat egotie. Hau da, erbasanta. Guk hola ezategotzen. Importanti ez, haikunetan oso importanti ezan eta ondioka jarritzen dau, kukufrakak. Gutxi guztien dira baina, horreite guk empeinu gutxi gaun zaitxe jente gutxi geuten hauen horreike kukufrakak eta, haberre, nun baitean topeta egituen ipintxeko horreik. Eta oin ere ondiokan zen horretan ere, horrein hiru urte dela eruten gau nien, alkarra behire, topo dituzue, ez, bai, bueno, kukufrakak. Zehen torra itxeko, batze ziren nahi huele, aurreko egunien itxezan kurtzie, kurtzak, eta gero, goizien lorakin apaindu. Arantza zurixaz kurtzi itxen zen, eta itxen da. Eta gero, lorak ifitzen die, segun ze lora dauen bertan. Eta kipulan bat ere, bai. Eta bere garaian, garerixe, otezanien, gari buru batzuk ere, ifitzen zendorran noien. Txasan sorti eta gero, mesetara eruen, da. Han, berinkek eta zitzuen, zeok, lorok ero zendorrok, eta gero, etxera. Lorien gauzie baino, izetezen garixe eta hartu eta berinkaketie. Eta aurreko kurtien, zain juzu isoketako, hori biltzen, zendor hori biltzen. Eta gero tormenti ero, zer hundixe atorren nien, ate horrek aldien, gole bintxe zituen kaldara baten, egon honbitzen zueiteko, katxarro baten, eta han errete ziren tormenta denporan. Etxie protegiduteko, ero,
ez dakit ze olako misterio bat aukin. Gaur arrexen osin bidea duen be, bakigu, baina ba orduen inopezak izan ezebe, ez, horren buruz. Nune batue, bi ezaguen ez, nune batue. Etxien zarreratan, pitezien kurtza txikitxo batzuk, Arantza Zurixa zineko kurtzie, eta San Juan egunien behinkatuteko loran batero beste ipintxe jakon. Eta etxeko zarrera danetan ipintxe ziren. Gurutze txiki batzu ziren, ba, eta etxe 30-40 cm alturango dukena, Arantza kine inge, eta importanti horrer basantan bateotie. Eta ituan, o ikuluen, ipintxe zan beste bat. Baina errezelu dauket Arantza Zurixa bari astola rosie esate jakona, basoko larrosien izete zala. Kendu lehen hauena eta barri xipini ba, olako bat. Eta gero urti paseta zanien, ba, horrek erretezien zain juen zutan. Zain juen dala, portala gaine goxie. Amalau atzo zaunpeta jotzen zazpiaz toren gainien. Beste amalau, beste amalau, otro joia baten gainien. Bila, bila, zain juen. Zuak eta zapuak erre, hartu eta gari zer gorde. Biba, biba, zain gu.